1864. Urtian gera, publikatu zen astera nua familiaren galera. Andre ederra gustatu eta ekarri nuen aldera, bire berria egina dauka ganbaratikan kalera. Aitak egina nuen ezkontza, amak nahi zuen hartzia, neronek ere pentsatu nuen haien eskura jartzia. Andre ederra ezin gehiago, umila eta dultzia, surtan jartzian probatutzen da nolakoa dan eltzia. Hamarretako jeikitzen bada, armarioa iriki, arropak hartu hamaiketako apainduko da ederki, katilu salda arduarekin, gorputza sano eduki, bere burua gobernatzen du gizona baino hobeki. Lehengo batian esango det noiz, igande iluna barra, nere andria dantzan zebilen begira zeudenak farra, lanian ez du gogorik baina, pandangolari azkarra, baldine honek ikusi banu hautsiko nion bizkarra. Eskailburutik amildu eta goitikan beraino zuzen, lehendabiziko pentsatu nuen eltze zarren bat ote zen. Hanka bat zeukan Vitorian ta bestia berriz Londresen, gaur ere hala egongo zinan inor etorri ez bazen. Heldu nion da ari nintzan, andria ezin jasorik, esan zidaten edana dago ez egin horri kasorik, total egina zegoen baino, hala ere zurrak osorik, galdetzen zuen plakillak nago ez al da ardo goxorik. Egun guztia kanpuan pasa, etorriko da gabian, kopeta ilun begiak zorrotz sartutzen da sukaldian, ume gaixuak negarrez daude, afariaren galdian, hartua errotan ogia falta jakia berriz kalian. Arduarekin adiskide gizonarekin zapuztu, gaur ere nere andriarekin egingo nuke apustu. Botila handi bat basorik gabe, bai ez seguru arkustu, horretan dago sufiziente beste bentajarik ez du. Botila handi bat basorik gabe, bai ez seguru arkustu, horretan dago sufiziente beste bentajarik ez du.